Kaixo eta ongi etorri jakindunera, gaur zilindroak ikasiko ditugu. Hasteko zilindro bat zer den ikasiko dugu. Zilindro bat egitura du. Hau da, bi oinarri ditu, bat goian eta bestea behan, eta erdiko partean enborra du, eta hau, azkenean da biribil bat, baina luzetuta. Beraz, zilindroa zabaltzen badugu, horrelako gauza bat geldituko da. Lauki zuzen bat, eta bi muturretan oinarria. Bi oinarri diturako goikoa eta bekoa. Beraz, gero, azalerak ateratzeko, eduki behar dugu kontuan, H hau. H hau, zilindroaren altuera izango da, eta erradioa. Erradioa da, oinarriaren erditik puntara doan marratxo bat. Gainera ere eduki behar dugu kontuan, azteko, hauek dira formulak. Beraz, oinarriaren azalera kalkulatzeko egin behar dugu pi r karratu. Osa, pi bider erradioa karratura. Gero, aldearen, enborraren azalera kalkulatzeko egin behar dugu bi bider pi bider erradioa bider h, bider zilindroaren altuera. Horregatik hemen jarri dut zilindro honetan bi pi r. Eginez, bi pi r bider h, lauki zuzen honen azalera kalkulatzen dugulako. Eta beraz, azalera totala kalkulatzeko, zilindro osoarena egin behar duguna da aldearen azalera, hemen kalkulatu duguna, gehi bi bider oinarriaren azalera. Izan ere, bi oinarri ditugu, beraz, formula honekin bakarrik bat kalkulatzen dugu, baina gure zilindro osoa bi ditu, horregatik egin behar dugu oinarriaren azalera bider bi. Beraz, azkenean, azalera totalaren formula gelditzen da. Bi pi RH dela aldearen formula, gehi bi pi R karratu dela bi bider oinarriaren azalera. Beraz, azkenean, totala horrela gelditzen da. Beraz, orain, hau hobetu ulertzeko ariketa bat egingo dugu. Beraz, ariketa honetan daukagu zilindroa, eta ematen digute datu bezala erradioa 3 dezimetro direla, eta altuera, zilindroaren altuera, H dela. Eta hau da 5 dezimetro. Beraz, hauek zilindroan kokatuko ditugu hobeto ikusteko. H, altuera da 5 dezimetro, eta erradioa R da 3 dezimetro. Beraz, orain, aplikatu ditugu formula hauek. Beraz, lehenik hasiko gara aldearen azalera kalkulatzen. Beraz, aldearen azalera kalkulatzeko, aldea, esan dugu dela, bi bider pi bider erradioa bider H. Beraz, bi bider pi bider R da erradioa eta daukagu 3 da, eta bider H altuera. Beraz, H 5. Beraz, honen biderketa egiten badugu, aldea, hau bi bider pi bider 3 bider 5, emango digu 94,2 dezimetro karratu. Gogaratu, azalerak beti karratutan adierazten direla. Beraz, hemen dezimetroak baditugu, azalera izango da dezimetro karratu. Beraz, ja kalkulatu dugu aldearen azalera orain. Egin dezakegu azalera totala kalkulatu, eta hemen bertan sartu lehenik aldearen azalera, hemen kalkulatu duguna, 94,2 gehi, eta orain da bi bider oinarriaren azalera, beraz. Bi bider eta oinarriaren azalera esan dugu dela hau, pi r karratu, beraz. Hemen formula aplikatu dugu, hau da aldea, guk jazartu dugun hemen, gehi bi bider, eta orain ja pi r karratu. Horrela, oinarriaren azalera kalkulatuko dugulako. Beraz, bi bider pi, bider, r karratu, bider erradioa karratura. Beraz, erradioa 3 da, eta orduan 3 karratu jarriko dugu. Beraz, orain, egiten badugu biderketa hau, egiten dugu 94,2, gehi bi bider pi, bider 3 karratura. 3 karratura da bederatzi, beraz egin behar dugu, bi bider pi, bider bederatzi. Eta hori gehi 94,2, azalera totala kalkulatzeko. Beraz, horrela egiten badugu kalkulagailuarekin, emango digu azalera totala, 150,72 dezimetro karratu. Azalera delako, beraz karratu. Eta orduan, emaitza hau da. Zilindroaren azalera totala da 150,72 dezimetro karratu. Gogoratu, hau
nahi dugun bezala egin daiteke, egin dezakegu zuzenean formula hau aplikatu eta jarri hemen datu guztiak, edo aldearen azalera kalkulatu, oinarriaren azalera kalkulatu, eta gero ja, biak gehitu eta gogoratu oinarriak egin bar direla bider bi. Bi oinarri dituelako. Beraz, hemen bakarrik kalkulatzen dugu oinarri baten azalera, eta guk zilindroan dauzkagu bi. Horregatik beti oinarriaren azalera bider bi. Eta hori gehi aldearen azalera. Eta horrela lortuko genuke azalera totala. Eta hori izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.